Bueno, kaixo, dakizuenez Kai naiz eta gaur Home proiektuari buruz hitz egingo dizuet. Home da animaziozko film labur bat eta, bueno, abenturari buruz doa. Biden eginda dago eta gutxi gora bera 2 minutuko iraupena du. Eta, bueno, batez ere aurrentzako publikoari zuzenduta dago, baina, bueno, guztiok ikusi aldugu. Sinopsia. Historia hau, bueno, marrazo txiki batek karramarro ermita batekin egiten du topo. Eta, bueno, karramarro oskol berri bat behar du, baina ezin du aurkitu. Eta marrazak berari laguntza erabakiko du, eta itsasoan barrena abentura batera joango dira oskol ideala bilatzen saiatzeko. Hauek dira pertsonaiak, gero ikusiko dituzue. Bueno, proiektu hau egitea erabaki nuen betidanik itsasoa eta animaliak asko gustoko izan dudalako. Eta helburua, bueno, pertsonaien sentimenduak modu simple batean aztertzea da guztiok ondo ulertzeko. Nolo da marrazoa, eta lagunak nahi ditu, eta Turi da karramarroa eta oskol berri bat behar du. Eta hori da historia, oskol berri bat bilatu behar dute eta adizkidetasuna garatuko dute. Eta bakarrik ez daudela ikusiko dute. Hemen ikusi alduzue laburmetraiaren frame bat, ikusteko estiloa, erreferentei buruz hitz egiteko. Aurrentzako denez, estilo simple bat, degradatu gutxiekin, kolore saturatuekin eta linerik gabe aukeratu da. Eta, bueno, historiari dagokienez, modu simplean kontatzen du bi pertsonai hauek nola elkartzen diren eta nola den bere bizitza pixka bat. Lehenengo referentea, Nimona da, aukeratu dut film honen estiloa, iruden eginda dago, baina teksturak eta hori eta koloreak ia bide itxura ematen diote. Eta horrekin froga bat egin nuen, baina ez no funcionó. Baina, ikusi alduzuenez ere kolore oso deigarriak ditu eta hori. Bigarren referentea, Out of Water laburmetraia da. Eta, protagonista da isopodo txiki honek. Eta, aukeratu nuen eszena asko urazpian gertatzen direlako, eta horiek ondoetarako referente oso onak izan ziren. Eta, ere asko gustoko dudalako. Gero, El viaje de Bu, aukeratu nuen hori estiloarengatik, ikusi alduzuenez hori ez dauka line art eta hori, eta pertsonaiak diseinatzeko orduan ere oso erabilgarria izan da. Eta azkena, The Snail and the Whale, hau izan da batez ere historiarengatik, barraskilo horrek mundua ikusi nahi du, baina oso txikia denez denbora asko emango dio bakarrik ikustea. Eta bale honek laguntza erabakitzen du eta elkarrekin joaten dira eta ere ondo asko erabili dira ere referentziatzat. Aipatu dudanez, estiloa oso simplea da eta hori eta paleta gehien bat urdina da, azpian gertatzen delako, eta horretarako erabili nuen, hau da Nemoren concept art. Ikusi alduzuenez urdina asko, eta gero beste kolore asko pertsonaientzako. Eta ere Nemoren pertsonaiak hauek ere egiteko
ekspresio desberdinak eta hori. Hemen ikusi alduzuenez, marraza eta karramarroaren paleta principala. Gero berde hau oso importantea para begientzako. Eta, bueno, beste koloreak aldatu aldira, baina paleta oso handia dauka eta kolore oso saturatuekin. Baina, bueno, aldatzen da fondos, ondoa, bueno, historia pasatzen denean, pizka bat aldatzen da egokitzeko. Eta orain gure lehen pertsonai nagusia, Nolo Marrazoa. Ikusi alduzuenez, Mailu Marrazo eta Linterna Arrainaren nasketa da. Eta, bueno, bere familia ospea da oso handia eta beldurgarria izateagatik, baina bera txikitza da. Eta, bueno, lagunak egin nahi ditu, baina bere familiaren ospeagatik kostatzen zaio eta pizka bat bakarrik dago. Baina, bueno, hemen ikusi alduzue Turnaround eta beste bozetu batzuk. Eta gero, Turi, gure beste pertsonai nagusia, oso independientea da, baina ere lotxatia eta beldurgarria. Eta horregatik erabaki zen karramarro orbitau bat izatea eskolan eskutatu aldirelako. Eta, bueno, bere bizitzako etapa berri batean dago eta oskol berri bat behar du. Eta, bueno, ikusi alduzuenez, armi arma eta karramarro baten nasketa da. Hemen ikusi alduzue Turnaround eta lehenengo bozetuak frogak egin dituenean, ez nekien zerekin egin nahi nuen nasketa eta, bueno, hau da karramarro normala, hau da euli bat, bi oskol desberdin. Historia itsasazpian gertatzen da. Hasten gara Recife batean, kolore askorekin eta amaitzen da zona abizalean, itsaso muy abajo. Eta eremu bakoitzean izaki desberdinak daude, aipatu dudanez, bi pertsonai nagusiak animalien nasketak dira, baina ia beste animaliak gure munduan dauden dituzten parekiden antza handiago dute, baina animazioarekin bat egiteko estilizatuak daude. Begi handiak, kolore pizka bat, hauek ez dute kolore peridegarriak, justo hauek. Baina ere, hemen ikusi alduzue erabili ditudan bi ondo, Arrezifea, kolore oso deigarriekin, eta gero itsasontzi hau ilunagoak dira, eta hori. Eta hau beste pertsonai bat da, ikusiko duzue zer gertatzen den. Ez dut azalduko storyboardan zer gertatzen dut, baina aipatuko dut. Hau egin nuen azaroan uste dut, eta eszena batzuk aldatu dira, adibidez hau kendu dut. Eta hemen txipiroiaren eszena aldatu dut, ez da txipiroia gertuko itsasontzia baizik. Eta, bueno, aldaketa horiek egin nituen denboragatik, eta nire ustez dinamismo ezberdina ematen dietelako animazioari. Eta, aipatu dudanez, helburua istorio bat kontatzea zen, bizualki marrazki eta animazio teknikak esploratzen diren bitartean. Lehenengo pertsonaiak eta historia garatu egin ziren, eta gidoia idatzi zen storyboarda egin ahal izateko. Eta gero ondoak nola esango ziren
finkatu den animatika egiteko. Hemen, pertsonaien silueta dago, ikusteko ondo funtzionatzen duten ala ez, edo si se pueden reconocer. Eta hemen ondo baten lehenengo bozetua, koloreak eta hori finkatzeko. Gero, egin nuen froga bat mailan iruden marrazoa egiteko. Frogatu nahi nuelako, hori teksturekin eta ariarekin nola ikusiko zen, baina ez nuen oso ondo gogoratzen nola erabili programa hori, eta hori utzi nuen ideia eta biden egin nuen guztia, eta horregatik Procreate, Photoshop eta After Effects erabili ditut animazioa egiteko. Eta, aipatu dudanez, pizka bat aldatu da. Eso es spoiler. Postprodukzioa guztia gero After Effectsen elkartu eta editatu egin da, eta soinuak webgune ezberdinetatik bilatu dira, eta musika sartzeko. Hemen beste pertsonai bat, eta beste gauzak ere ikusiko dituzu. Eta pizka bat egin nuen planifikazioa, proiektua ondo egiteko eta para entregarlo a tiempo. Eta gutxi gora bera guztia horrela jarraitu egin dut. Eta, amaitzeko eta idea simplea izatea aukeratu nuen denboragatik. Claro, proiektua egin behar izan dugu klase bitartean eta ere gero praktikak egin ditugu. Eta, claro, ez daukagu denbora asko eta pertsona bakarra proiektu bat oso bat egiteko. Eta, itxaropen oso handiak nituen, nahi nuen emaitza on bat izatea, eta pozik nago, baina ikasi dut gauza asko eta gero etorkizunean gauzak aldatuko nituen, baina horretarako da proiektua. Eta, hau ondo baten bozetua da, eta honekin presentazioa amaitu dut, eta orain animazioa ikusiko duzu.
Berriz, ai. Bueno. Eta, bueno, nek... Ya está. Bai.